Eurak izangori eskualdeko herri diferentitan testigu hartuko rabenak, baina aprobetxan nahiko neuke bai mikroak atela eskertzeko onarte egunez egun herri diferentitan ba, testigu hori pasakora ben horrek, hau da, Larineon dizen aurreko hautagaxak, bai gobernun, bai oposizioen dizenak, eura paien jabela biharra, eta on testigu ederra pasakotzue amezatzen hoi. Eta beste baik, bai gonbidatu berezi bat aurkezten dut, danok ezautzen dugu, beraz ez da hurre aurkezpen berezirik, Arnaldo Otegi, zeuekin. Ba, eguardion guztioi, egon lasai eurixagatik. Gaur goizian pixkak ezkauta nengoen, eurixe ingo zuen ero ez, eta esan diate ondarrun badaukazutela satelite bat, eta satelite horrek esaten zaola eurixe ez zula egingo, gaur. Orduan, lasa egon, porque asko ez du egingo. Ondarrura etortzerakoan beti Joni de Gorasekin gogoratzen naiz, hemen zerbait egiten genuenean beti esaten zuelako, zezoaz, Republika Baltikoetara, Leketxo eta Ondarroa horrela deitzen zuen Jonek. Euskal Herriko Republika Baltikoak. Gaur ona gatoz gure proiektu politikoari buruz hitz egitera. Por cierto, Armani traje gutxi guzti ditut hemen EH Bilduko mitina izateko. Gu askotan esaten deu, badila bere sigla politikoa defendatzen dutenak, bere alderdi politikoa defendatzen dutenak, bere alderdi interesak defendatzen dituztenak, eta azkenean alderdiak sortutako lanpostu batean bukatzen dutenak. Guk aldiz, herritik jaio, herriarekin bidea egin, eta azkenean herria eraiki. Hori da ezker abertzale independentistak egiten duena herri guztietan. Guretzat hau egitea, herriarekin egotea, kalean egotea, jendearekin egotea, ohiko gauza bada. Ez da kanpaina elektoraletan egiten den gauza bat, ezker independentistaren tzat. Hau, goiko gauza bada, gu herritik jaio ginen, gu herriarekin egiten dugu bidean, eta herriarekin herria eraiki egiten dugu. Beraz ez gatoz ona sigla bat defendatzera, EH Bilduri buruz hitz egitera. Gu ona gatoz Euskal Herri luze zabalean egiten dugun bezala eskaintza politiko bat egitera. Herriari zerbitzua ematera, herriarekin bidea egitera, herriarentzat proiektu politiko bat konpartitzera. Eta azkenean, herriak du hitza eta erabakia beti. Eta hori da guk, aspaldidanik defendatzen dugun filosofia. Guk Euskal Herria maite dugu. Euskalduna gara, abertzalea gara, ez gera espainolak, ez gera frantsesak. Guk herri hau ezkerretik eraiki nahi dugu. Feminismotik, ekologismotik, askatasunetik eta berdintasunetik. Gu herri hau, herri-zerri, Euskal Herri luze zabalean eraiki egiten dugu. Euskal Herria bildu da, gure proiektua da, Euskal Herrian lehen indar municipalista. Lehen indar municipalista gara eta jarraituko gera izaten lehen indar municipalista datorren hauteskundeak pasatuta ere. Segurazki, distantzia gehiagorekin. Gu herritarrak defendatzen ditugu, gu proiektu herritar bat gera. Ez eliteak defenditzen dituen proiektu bat, herria defenditzen duena, herri gehiengoa defenditzen duena, herritarren eskubideak defendatzen dituena. Guk proiektu hau Euskal Herri osorako nahi dugu, guk proiektu nazional bat gera, herritarra, municipalista eta nazionala, eta ezkerrekoa. Eta ezkerretik esaten dugu herri hau asko hobetzeko daukala. Atzo aipatu bezala zerbitzu publikoen alde eta euskararen alde manifestatu zen herri hau. Euskara eta osasunaren alde, osasungintzaren alde. Herri hau bizirik dago, herri hau aurrera doa, herri hau kalean dago. Herri honek esperantzarako blokea osatzen ari da ezker independentistaren inguruan. Eta gauza guzti horien gainetik, gauza eder bat ordezkatzen du ezker independentistak herri honetan, Euskal Herria Bilduk herri honetan. Guk
urteetan daramazkigu udal eta toki askotan gauzak kudeatzen, herria eraikitzen. Gurean korrupzioa zero. Gurean korrupzioa zero. Eta hori da guretzat arro egoteko gauza bat. Gu ez gaudelako hemen berriro diot sigla bat defendatzen. Ez gureek defendatzen. Guk herri hau defendatzen dugu. Eta herri honen defentsan dena ematen dugu. Hasi eta bukaeraraino. Horregaitik orain, badira, askok eta askok interesa dutenak, zaborretako eztabaida politikoak egiteko. Zaborretan nahi gaituzte. Guk askotan defendatu izan dugu Euskal Herria, etorkizunean herri jantzia izan behar dela. Gobernu zintzoekin eta lege zuzenekin. Hori dela gure proiektu politikoa. Eta batzuk interes handia daukate gu lokatzetan sartzeko. Eta lokatzetako eztabaidak egiteko. Eta intelektualki mediokreak diren eztabaidak egiteko. Guk ez dakagu interes hori. Guk beste motatako eztabaidak egin nahi ditugu hemen. Zeren eta lokatza bilatzen duten hoiek, edo ez dute proiekturik, edo gezurra da daukaten proiektu bakarra. Eta hori ere seguraski horrela izango da. Guk aldiz proiektua daukagu, nola ez? Euskal Herriaren zat, eta herriak erabakiko du. Herriak erabakiko du proiektu hori indartsua, edo ez den. Eta herriak erabakiko du indartsua dela. Inongo zalantzarik gabe. Horregaitik, EH Bilduko gizon emakumeok, esparru independentista, abertzale eta ezkerrekoa osatzen dugun hau, zer motatako eztabaidak planteatzen ditugu? Zein dira planteatu ditugun eztabaidak azken urte eta azken hilabete hauetan? Gu transizio energetikorako proposamen bat jarri dugu mai gainean. Gu hezkuntzarako proposamen bat jarri dugu mai gainean. Gu aberastasuna banatzeko eta enpresa eredu berri baten aldeko proposamena egin dugu. Guk etxe bizitzan urrats bat egin dugu etxe bizitza guretzat delako eskubide bat. Eta gu, aberri egunean, beti bezala, herri honen eskubide nazionalak defendatzen ditugu. Autodeterminazio eskubidea eta independentzia herri honentzat. Hori da gure proiektu politikoa. Horretaz hitz egin nahi dugu, horretaz eztabaidatu nahi dugu, herri jantzi bat nahi dugulako eta herri honek baditulako arazo nabarmen eta strukturalak, eta badituelako aukera, inteligentzia eta herri nahikoa arazo guzti horiei aurre egiteko beste alternatiba batzuekin. Horregatik batzuk eta bestek ez dute nahi eztabaida hau egin. Guri eta gu ez gera lokatzetan sartuko. Gu gurera, gu transizio energetikoa, aberastasunaren banaketa, guk hezkuntza sistema nazional eta herritarra Euskal Herriarentzat, guk Euskal Herria, gu buru jabetza, guk alternatiba ezkerretik, guk aberastasunaren aldeko eta banaketaren aldeko apustua, eta besteek esan dezatela nahi dutena, gu ez gera izkutatzen, gu lasai gaude, guk irrifartxu gaude, gu konfiantzarekin gaude, eta konbentzituta gaude, 28an ere beste urrats bat egingo dugula. Gaur, seguraski hemen, askok eta askok zaudete hauteskundei begira, eta hori oso importantea da, eta hemen atzean ditudan gizon emakumeek hori ordezkatzen dute. Ez dute soilik sigla bat ordezkatzen, berriro dio, niretzat hau funtseskoa da ulertzea. Guk ez dugu sigla bat defendatzen, guk herri bat defendatzen dugu. Eta herri horretan gauza beste modu batetara egitea defendatzen dugu. Guk ez dugu siglen leia batean sartu nahi. Guk proiektuen arteko eztabaidan sartu nahi gea. Eta hortaz hitz egin nahi dugu. Horretaz mintzatu nahi dugu. Horretaz eztabaidatu nahi dugu. Eta hori da guk egiten dugun planteamendua. Eta orain, datozen astetan, zikinkerian lortu, edo lotu nahiko gaituzte batzuk eta beste. Ez gera horretan sartuko, gonbidapena ez da lokatzetan ibiltzeko, gonbidapena da, herri hau, termino intelektualetan ere, behar duen eta merezi duen eztabaida politikoa egitea. Eta hori da Euskal Herria Bilduk eskainiko duena. Askotan aipatzen dugu,
pixka luzatzen ari naiz, aber gero urtza, urtzari tokatzen zaionen Urixe hasten den. Bai? Guk askotan aipatzen dugu Euskal Errepublika. Eta askotan pentsatzen dugu Euskal Errepublika hori egunen batean, segituan antolatuko den gauza bat dela. Guk Euskal Errepublika herri-herri antolatzen ari gara. Ondarru Euskal Errepublika horren ispilua da. Zuek zarete Euskal Errepublika. Ez da itxaron behar ez daki noiz iritsiko den Euskal Errepublikara, ez. Egunerokotasunean, erabakiak hartzen direnean, herrixakin konpartitzen direnean, herrixakin egiten direnean, eta herriaren interes gehiengoak interesa defendatzen denean, Euskal Errepublika egiten ari gara. Eta hori da guretzat funtseskoa, herritik eta herriarentzat. Ni badakit bidea luzea izaten dela. Berdin da, lasai gaude, konfiantzarekin gaude. Ez dago herri hau tontakerixen inguruko eztabaidak egiteko. Sekulako erronken aurrean gaude. Eta guk badaukagu erronka hoiei aurre egiteko alternatiba bat. Eta alternatiba hori herrixarekin konpartitzen dugu. Eta ez dakagu inungo arazorik nahi dutenean eta nahi duten tokian horretaz hitz egiteko. Orain, nahi balin badute mediokritatean erori. Nahi balin badute herri hau umea izango balitz bezala eztabaidatu, gu ez gaude hor, gu horretan ere ezberdina gara. Guk herri jantzi bat, intelektualki jantzia, lege zuzenekin eta gobernu onratuekin nahi dugu. Eta horretarako badaukagu alternatiba bat, batzuei gehiago gustatuko zaie, ero beste batzuei gutxio, berdin zaigu, gurea da, eta gurea defendatuko dugu. Bukatzen juteko, nik eskerrak eman nahi dizuet, bai zuei, eta bai nere atzean dauden gizon emakume komprometituei. Konpromisotik eraikitzen da herri hau. Konpromisorik gabe ez dago herri hau eraikitzerik. Eta konpromisoa da herri honen aldeko apustu egitea, besterik ez. Badakik garai likidoak bizi ditugula. Herri honek ezin ditu halakoak nolabait defendatu. Herri honek konpromisoak behar ditu. Eta konpromisoetatik herri hau eraikitzen ari da. Eta aurrera goaz. Aurrera goaz. Horregatik daude batzuk eta beste gure kontra egunero hitz egiten. Berdin zaigu, hitz egin dezatela, gu positiboak, guk eraikitzaileak, guk maila politikoa igotzeko apustua egin behar dugu. Ez gaude prest hitz egiteko tontakeritaz. Herri honetan, eztabaida sakonak eta sendoak egin behar ditugu. Eta hori da ezker independentistak egiten duen apustua. Horregaitik egon harro, egon lasai, eta ez galdu sekulan irrifarra, sekulan, porque hori ere nahi dute, ez dugu sekulan galduko, irri egingo dugu lanean gaudelako, irri egingo dugu borroka egingo dugulako, eta irri egingo dugu irabaziko dugulako. Hori da gure arrotasuna, herri honen zerbitzura dena ematea. Eta horretara gonbidatzen zaituztet, ez dakagu administrazio kontseiluak eskaintzeko, ez dakagu karrera profesionalak eskaintzeko, guk herri amets bat eskaintzeko daukagu, herri proiektu bat eskaintzeko daukagu, askatasuna daukagu eskaintzeko, berdintasuna daukagu eskaintzeko. Eta finean, datozen belaunaldiak, guregan jaso behar dutena, hori da, Euskal Herri berdinagoa, Euskal Herri libreagoa eta Euskal Herri justuagoa. Egunen batean abesteko arroadi kantauri itsasoa. Gora Ondarru! Gora gutarrak! Este es un país que no tiene ni tiempo, ni derecho, ni se puede permitir el lujo de debatir sobre tonterías. Este es un país que tiene problemas y retos muy importantes. La diferencia que vamos a observar en las próximas semanas y meses, como ya la hemos observado en los últimos tiempos, es bastante fácil de distinguir. Hay quien quiere el debate sobre el barro, hay quien quiere hacer un debate como si fuéramos adolescentes, y
y hay quienes queremos plantear debates en serio, en profundidad, sólidos. Por eso Euskal Herria Bildu ha hecho propuestas sobre la transición energética, sobre educación, sobre sanidad, sobre autodeterminación, sobre soberanía nacional, sobre empresa y reparto de la riqueza. Este es el debate que quiere hacer Euskal Herria Bildu. Este es el debate que se merece este país. Este es el debate que necesita el país. Este es el debate que al final Euskal Herria Bildu va a poner en la agenda política. El país no está para barros y tonterías. El país está para debates serios y sólidos. Y eso es esos son los que propone Euskal Herria Bildu. No nos van a encontrar en el barro. Nos van a encontrar, como siempre, defendiendo al país, defendiendo los intereses de la mayoría del país y haciendo propuestas constructivas. Mila esker. Eta on bai, eskerrik asko Arnaldo. Arnaldo, kesan dabe morun, erritxik, erritxaz, erritxantzat eta konpromisuaz aurrin dakauen erronka handixai erantzuteko datorre urrengoko islaxe. Eta kariñuaz barabe esangotzut, gitxitan ez tozule konpartiuko mikro olako pertsona handixaz. Beraz, Urtza Alkorta Arrizabalaga, Ondarrutik, alkategai. Eskerrik asko, beste behin be, geure desai, erantzutearen. Gaurkun, Ondarrutik, Ondarrure bai, baina Leharti bai eta Euskal Herrixei be, berbaitxeko asmuaz gatoz. Aurrekun ezan eban modun, txikitasunetik etxendalako handitxasunea bidi. Horretxeatxik, gaur Ondarrutik arutzaua, eskualdeko kidik eta Arnaldo beberabe geure hartin dakauz, eta eskerrak nahi dutzet emon benetan, Ondarrure gaur urreatzearen. Leharti bai eskualdi isena eta isana. Sarri askotan, astutako eskualdi dela esan geinke Bizkaian bertan be. Erronka barrexak maigaineratzen da zen sasoi honetan, ez da unaiatzen gehatu, errike engorou biharra, baina eskualde ikuspegixe galdu baik. Esparru askotan Arnaldok esan daben modun, enplegu, garraiu, osasune, batu, injargexa engorouelako. Udaldez berdinan, alkarlanaz, gauza handixak etxea gatoz, eta osatu dauzen zerrendak be, ambizinoi horrei erantzuten dotze. Nire aurkezpena egin genunetik ja hilik pasari, osatu dauen talde ederra be aurkeztu gendun, beste herrixetan be ja aurkezpenak egin jedaz, eta topin gabiz, bataz eta bestiaz eoten, burundak hauen amets eta ideai formi emoten, udaletxin biharren azteko preparaten gogotzu. Tarte honetan, eskualdea behide be, eskualdeko herrixetako kirikin, bebagabiz biharrin. Leharti bai eskualdiai behide, danontzako hobekuntzak lortzeko bidin bile. Batasunak injartuko gatxule argi baino argisa dakauelako. Gogotzunaz eta jasoten gazen babes eta matxasun keinu guztikin, gero eta ilusionaua, alkarreaz egin geinkezen gauza guztixetan pentsaten. Bai Ondarruai behide, bai Leharti baiei behide, Bizkaire behide eta Euskal Herrixai behide, bebai. Ez gazelako isla bat, kanpokuk eragitzen dozkun modun, geuketzen duen horrek be, ekarpen xumi eingo dotzalako Euskal Herrixai berai. Pandemixik asko erakutzi euskun, erakutzi euskuzen, dakauen utzunak, preminak, eta horren aurrin, herri bat gazela erakutzi gendun bebai, komunitate bat alkarreaz aurrea etxen dakixena. Danon hauan dabil eta atxaturaue Arnaldope, kolapso ekologiku, eraldaketi ja gaur egun ez da aukera bat. Eraldaketi derrigorren biharreko bidide. Beraz, trantzizinoi ekologiku bai ala bai enberdou. Amaitzen da zelako erregai fosilak. Imposibliralako onarteko konsumo eredu manteniuti. Zaintzin gaxebe, erdigunin ipinidozku mugimendu feministik. Emakumion gain geratzen dan zaintza arduri. Eta emakumion gain geratzen dizen gauza asko modure inbizibilizata dan arduri. Zaintzin ingurun,
pila bat esperientzia daz ja, martxan, EH Bildu alkatetzan daz dan herrixetan. Eta horrek be, nahi douz eskualdea ekarri. Herri zaintzaik nahi douz, eta herri txikixe isatik badaukez beran bentajak. Zeo zelan, komunitatin etxen duen alkar zaintza hori nahi douelako antolatu. Ondarru sartzen duen herrixera, zehatxik, enplegurako aukeraik ez talako, garraio bide duinik ez talako, etxe bizitzin arazu ordakau. Horrei danai, soluzioi topabitzau. Eta EH Bildutik horretan gabiz, gai asko, soluzioi asko, herritxik arutzau abe borrokatzen dizen gaxak dizelako. Atxatu dau Arnaldok etxe bizitzi aste honetan, bolo-bolo dabien gaxe da. Danok dakau, etxeik ezin topata dabien lagunen bat ingurun. Asko, herritxik kanpoa junberri xan dizenak, bizitxea. Ni alkilerren bizina eta bosgarren etxirot. Onna zena. Eta ondo baino hobetorats, ondarrun alkilerreko etxe bat topati zenbat kostaten dan. Eta ez da etxeik ez talako, 611 etxe utz da zela esaben gaztik etxe bizitzin inguruko kanpaini egin benin. 611 etxe utz. Horrei erantzuteko politikak birdouz. Eta soldatin 130 baino gexa jentik lagaberri xaten dau bai alkilerrin, bai hipoteketetan. Ongo egunetan, Madriden, entzungo zenuen, onarturan etxe bizitzin legin ingurun berbetan. Aurretixaz, EAen ja bageunkan lege bat. Garatzeko aukeri baeukan, eta on Madrideko horrek aukera gexe moten dozku. EH Bildutik kompromiso irmudakau lege hori garatzeko. PNV, EAeko legi garatzeko aterkin eske bilen, pausoik ez banemon. Eta Madriden aterkin hori agerturanin, ezetz bozkaturau, ordun galderi, benetan, ia hon, zer etxeko asmudauken etxe bizitza politikiaz. Etxe bizitzi, enplegu, osasunarreti, garraiu, eskualdin etorkizuneako beharrezkuk dauzelako. Gaztin etorkizune eskualdin eraikitzeko soluzioik topaten jumerdou esparru guzti horretan. Eta biztati galdu baik euskeri eta dakauen kultur ondari. Herrixan bertan be, euskerin egoeri gerua eta atzeatzen guzela esango geunke. Bertoko kulturi sustatu berdou eta amazten douen Euskal Herri, Euskal Errepublika, Euskaldun horren adibide isan berde lea arti bai. Bagabiz eta jarratxuko erou. Bizitzeko beste modu bat aldarrikatzen daben modun gaztik, guk gobernateko beste modu batzuk nahi dauzelako. Herritxarrak zentrun ipini eta herritxarrakin herritxarrantzako politikak einaz. Pertsonak, proiektuk eta erakundik konektauaz. Herri eta eskualdia ibilinaz, behide, baina herri honen askapen prozesua lotute, eta kausen erronkan tartin, eta ia igual Arnaldon kampune sartzi izango era nazionalai behide, baina bi nahi dotxuaz atxatu. Bat, pandemixan inoiz baino, gexa argixa gehatu zan Euskal Herri buru jabin premini. Erabakixak amentxe hartu berdouz. Eta bi, preso ieslari eta deportatu politikuk etxeratzeko bidi enberdou. Kartzelak utzitzeko sasoide, ankerkeriari estop, Galder eta Aitor kartzelaratze arriskundazen gaztiai bezarkada handi bat ondarrutik. Zeuekin gaz! Beraz, udal hauteskunditan, foru hauteskundipe bai, herritxik herrixantzat eta askapen prozesuai behide bebai. Zabaldu naiztukuen desesperantziai irriparriaz erantzunaz. Eta amaitzen jungo naz, eixi Arnaldo baino berbagesana etxen. Lasterre 10 urte betekori, zubi arrezitxik barriro kartzela erun itxuenin, nitxuena, eta gara jarretan bertzo, olerki, kanta asko sortu zin. Eta gaurku nahi dotekarri esnebeltzan kanta zati bat. Eta kanta horrek esate ban, barnean duzun munduak kolorea du,
ez dezala inork iuna zabaldu. Ez ben lortu ordun, ez da ben lortuko on, eta grisesko trajedun guztin gainetik, helburu dagoen Euskal Herri more, gorri, berde eta koloretsu hori margotzen jarratxuko dugu. Irribarria zauan eta ambizinoiaz, herri hau matxe douelako. Gor herria! Gor herria!